bat Angel Lertxundin ba bueno, antologisen liburua, ezta? Eta gero ba bueno, agendie berriakue, poltsie bai. Gaztezuloko agendie eta gero Paulina eta Julieten diskue, Parraldeko bineska, oso itxura ona duke aurrekun Euskadi Irratian entzune ban, da itxura ona duke, eta gero beste disko mordo bat bai segurenetik. Eta nik berria egunkariko egutegia, beti erosten dut, eta sarrenaldiaren jendea, eta beti zehozer jauzketa. Eguneko bisita berria estandera, eta egutegia, eta ohiko gauzak agenda, handu nortzun diren antologia txu hori, edo bat bildumatxoa, eta horrekin hasita. Gero ja jarraitzeko asmoz, baino leheneko buelta ontsi justu egin berria. Bai. Bueno, ekario zerrenda bat egin dut aurretik, liburu batzu eta zedea, baina gero egia esan una iritsi eta zerrendari pizkat pikutara joaten dena. Zerbeti dago nobedaren bat nahi duzuna, ez duzuna bilatzen igual urtean zehar egin erdiz. Eta bai. Zer erosi duzu? Bueno, erosi ditut liburu zahar batzuk, ez direnak oso zera eta horreindik berriak erosteko ditut. Eta bero, erosi ditut baita ere zede batzuk hola justu nituenak ez musika klasikoa, baina klasikoaren alorrekoak normala ez dituen atopatzen egin errez urtean zehar. Berria, ez da, hitz gutxitan ez da erresa, Ba, bueno, da, euskera dutzien egunero ateratzen den egunkari bat, bueno, egunkari bakarra, euskera eskura, eta bizitze ikusteko modu bat da nintzako. Hei, oso aberazio dut, eta garrantzitsua. Egunkaria, eta irakurri behar duguna. Bale, bat ez ere hori euskera daukagulako eta horrekin jotak egin garelako. Gauz handia. Arnaz hartzeko baliabide bat, bitarteko bat. Euskeraz egunero berria laguna garen ontzat eta euskeraz egunero ba, egunkari hartzea eta holak gauz handia da. Gure hizkuntzaz urte luze-luzeetan holakorik izan gabe, ja adin batean eta gaudenak badakigu zer izan den eta estimo handian daukagun eta bizitza zati bat ematen digun gauza bat, bada. Eta hori xe, nik uste dut ematen diala ikuspegi bat asko eskertzen duena. Daite euskararen ikuspegi eta erobaita ere euskal kultura eta euskal munduaren ikuspegi bat oso gustoko duena. Daite uste dute oso anitza dela, plurala, ez dela bakarrik hildo batekin lotzen. Eta ni asko eskintzen dit. Egia esan egun eurala egitzen naiz, arpidena naiz, bueno, berria laguna naiz, eta erron behatzen dut internetet eta aparte sarri-sarri erosit not, naiz edo dalako papera esku artean eukin.